Bueno, ba, urtero bezala, hogeita lauen esan dezun bezala, hogeita lauen astea, hogeita maik arte dira. Aurten pixkat asteko festak, zera txupina botakute, xake elkartekoak, da elkarte bat hemen hogeita bost urtetan lengurtian bete zeion, da pixkat omenaldi bezala, behi eman izaio rekonozimentu bezala, eta behak egingo dute txupina bota. Eta gero, ba, urtero bezala, ba, bueno, dazkau bai kontzertu aldetikan adibidez, hogeita lauian zea maiz dakau, geho dazkau eresargi eta eresargi txikia bez batzak jaz taldeatekin ingo duten emanaldia, urtero bezala oinkari dantza taldeak bere emanaldia egiko, eta geho dazkau, pues, bai arromeri eguna, kodarrilen eguna hogeita marrin izangona, hogeita behatzen atxe den unen izangoa, geho, hola, kirol pixkat, kirol atletikan, aurten nobedade bezala, pelota atletikan modalidade ez ezaguna dan bat ekarri da, paxaka, eta geho Santana unian ebai bola tirali datengoa, aspaldiko kilo bat berreskuratu nahian hemen, eta geho pues, urteroko zeak, bai jubilatun zeak eunian da, beak antolatzen justen eguna, gazten eguna engoa, umentzako urparkeak ongo dira, jolasak ongo dira, orduan, eta geho, pues, damorra dak, pixkat urteroko programaz aparte eta geho, pues, biru goz berri. Eta urte nobeda bezala, karri nahi dana, eta pixkat herritar guztiak parte hartzeko, da festetan egunero aukera ongoa bai argazki katea eta kultur saila bialtzeko, bai WhatsApp ez bitartez eta bai emailez. Eta hor festetan biltzedian argazki guztioekin, azkeneko unean, sanian zionian gabeko maiketan, proiektzio bat ingo da Errebote plazan, eta hor ikusiko dira pues, festetan atean argazki guztioek. Batik egin pixkat ikustea lehen urtetan indian zeak, ze festa oze struktura aukidun, eta hortik aurrea herriko eragile eta elkarte guztik elkartze dira, eta hor bakoitzak bere proposamenak iten jutea. Aldan proposamen zabalena egiteko herriantzat, eta adin guztitako danak disfrutatzeko festa batzuk egiteko. Orduan, pues, pixkanaka enkajatzen jute dira ba, pieza guztio, porque egun asko dira, baina ekitaldi asko dira ere bai, eta aldan zabalenak nahi dira festak. Orduan, bilera desberdinak egiten jute dira, ikusiz ba, leku desberdinetan, herri aldan herriko barrio guztita zabaltzeko festa, bueno, pixka tazkenean enkaje juten egite du. Festako, herriko festak urtien behin izatea, eta hor da leban barna do. Etorri animatu, lan asko inda festok danen guztu egiteko, eta bueno, pixka eta disfrutatzen denak.